Kaixo ekipo, aspaldiko partez hementxe naiz berriz, duela urtebete sortu nuen kanal honetan. Azken aldian nahiko desagertuta ibili naiz bai, izan ere 2017 ez da urte erraza izan. Alde batetik, nire bizitzarekin zer egin nahi dudan ez jakiteak sortzen dian antxetatean itota bizi izan naiz. Bestetik, udan kotxearekin emandako kolpe batek antxetate hori areagotu eta udarik gabe utzi ninduen. Zelako mierda izugarria den antxetatea lagunak. Eta bukatzeko nire burua gutxiagotzera iritsi naiz. Egiten dudana gaizki egiten dudala sinestarazi diate ia etengabe jaso izan ditudan komentario eta jarrera batzuengatik. Urte zaila izan da ekipo, baina oztopoak oztopo gauza asko lortu, ikasi eta deskubritu ditudala erran dezaket. YouTubera bideoak igo ditut, tarteka bada ere, San Fermietaz gozatu nuen, Master Amairako lana aurkeztu nuen, eta urteari Londresen agur erran nion. 2018an nire urtea bihurtuko dut, nire burua onartu, eta inzertidumbrean murgilduta nire bizitzarekin zer egin nahi dudanaren abenturan barneratuko nahi. 27 urte beteko ditudan urte honetan, esperientzia berri asko bizitzeko desiatzen nago. Konfort eremutik atera eta dantzatu, salto, korrika egin, barregin, negaregin, topera bizi nahi dut. Duela 6 urte utzi nuen kirolaz disfrutatu nahi dut berriz ere. Botak jantzi eta aspaldia ingustora ez nengoen talde bateko parte izan. Buruan ditudan ideiak martxan jarri nahi ditut. Beldurrak atzean utzi eta sinesten dudaren gatik borrokatu. Eta noski, gure txokonetara bideo gehiago igo nahi ditut. Eta garrantzitsuena, 2018 honetan barre egin nahi dut. Baina ez, simple batzuk. Edo ja, ez. Barre egin nahi dut lurretik botata kroketarena egiten barrez lehertu arte. 2018a nire urtea bihurtzeko abentura hasi da dagoeneko. Eta zuek ekipo, zuek nirekin zatozte. Prest zaudete?